Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito honen Theveninen baliokidea egitea. Zehazki, bi mutur hauen arteko Theveninen baliokidea, hemendik ikusten duguna. Kasu honetan gauza ezberdina da bi iturri ditugula, tensioko iturri bat eta intensitate bigarren iturri bat. Baina aplikatu dezagun prozedura ia noraino ailegatzen garen. Orduan, esan bezala, hemendik begiratuta Theveninen baliokidea eskatzen digute. Kalkulatu beharko dugu hortik ikusten dugun erresistentzia eta hor daukagun tensioa. Hemen daukagun tensioa, izan behar da Theveninen tensioa. Eta zirkuito hau izan behar da Theveninen baliokidearen berdina. Hemen VTH izan da eta hemen RTH. RTH. Hau lurra denez, lurra izango da. Eta bi mutur hauek izango ziren bi hauek, eta izan beharrean bost osagai izan behar ditu bi bakarrik. Zirkuito simpleago bat. Hasi egitezen, lehen da bizi, Theveninen tensioarekin. VTH kalkulatzen. Eta hori izan behar da, hemen daukagun tensioa. Bi muturren hauen arteko tensio diferentzia. Hau 0 voltio denez, nodo honen tensioa izan behar da VTH. Baina uno, hemen ikusten dugu zerbait kalkulatzeko nahiko zirkuito komplexoa izan behar da, bi iturri hauekin, hiru errezistentzia hauekin, beraz hemen prozedurarekin hasiko. Ia, hasi gaitezen lehen biziko urratsekin, nodoak izendatzen, hau izan behar da 0 voltio, tensio nodoak izendatzen, hemen izan behar dugu beste nodo bat. Zenbat voltiokin hemen? Polarizazio honekin, hau 0, erori egiten denez, eta bi balio duenez, minus 12 voltio izan behar ditugu nodo honetan. Hemen daukagu beste tensio nodo bat, hemen ez daukagu erlaziorik, beraz, hau, VA. Eta azkeneko nodo bat daukagu hemen. Hartzen dituela kabletxo guzti horiek, bi resistentzia horiekin dago konetatuta beste nodoetara, ez dakigu ze tensio daukagun, beraz, VB esan behar diot. Eta VB hori, VB hau, nire kalkulo honetan, izan behar da VTH, Theveninen baliokidean, ados. Bagabiltza zirkuito hau ebazten, nodo honen tensioa kalkulatzeko. Izan behar dela, tensioa, Theveninen tensioa. Lehen da biziko urratsak egin dago, zen orain, intensitateak marrazten. Ia, adar honetan baukat intensitatea goraka, adar honetan ipini dezaket iazpi bat, adibidez, beste adar honetan badaukat hemen, jarri dut, hemen txe, iazpi bi, adibidez, eta hemen adar honetan jarri dezaket iazpi iru. Baina hemen, kontuz, zeren, zer daukagu hemen? Hemen daukagu kabletxo bat zintzilikatuta. Hemendik pasatzen da intensitatea? Pasatzen da intensitatea? Ez daukalako nora joaterik, eta hemen ere ez. Hemen ez da pasatzen intensitaterik, hemen ere ez. Horrez esan nahi du, bide gurutze honetan, ez dela izan behar bide gurutze bat, bide gurutze honetan, ibi eta iru berdinak izan behar dira. Badakigu, beraz, beti bezala, zintzilikatuta ditugunean kabletxoak, hau iri, kasurik ez. Ez ditut ezabatuko, baina ez ditut ikusiko. Kasurik ez, beraz, hemen ibi izan behar dut. Adar bakarra izan behar dago. Adar bakarra izan behar dugu hemen. Adar bakarra hiru osagai horiekin eta intensitate bakar batekin. Ibi pasatzen dela hiruetatik. Ibi barkatu. Ibi. Ados. Neri gustatzen zaidan bezala, bakarrik ibi hautzi behar dut, badakidalako adar bakarra dela, eta hemendik berdina pasatzen dela. Orduen, intensitateak marraztu ditut. Plus minusa jarri ditzagun, prozedurarekin jarraitzeko, hemen ez dut da ikusi ezer simplifikatzeko, ibi hemendik dator plus minusak horrelaxe. Ados. Eta horrelaxe. Bale, urrengo urratsa, Kirchhoff, bide gurutzeak. Bide gurutzeak daukagu. Hemen, bagin ezagun hemen Kirchhoff. Hemen, sartzen da, 8 eta irtetzen dira I bat eta I2. 8 eta irtetzen dira I bat eta I azpi bi. Bale, ekuazio bat, baina bi tensio ez ezagun, beraz, bigarren ekuazio bat behar dut, baina bide gurutze bakarra daukat, bai, baina adar honetan bi erresistentzia ditut. Eta esan dizudan bezala, hau, naizta bide gurutze bat ez izan, bigarren ekuazio bat ateratzeko bide gurutze tonto bat bezala hartu behar dut, eta esan behar dut. Erresistentzia honetatik pasatzen den intensitatea, dala I2, da berdin erresistentzia honetatik pasatzen den intensitatera, dala I azpi bi. Tontakeia bat, baina ekuazio berria hemen behar diguna. Guazen egitea, ia. Ia, orain urrengo urratsa on egitea. 8 berdin. I azpi bat, da lau, UBA, ken 0, zati lau.
VA, zati lau. Gehi, iazpi bi. Iazpi bi, dala hau, errestentzia honetan adibidez, da VA ken VB, VA ken VB, zati bat. Ederki. Eta beste ekuazioa, da ibi hemen, dala horrentxek atera duguna, VA ken VB, zati bat, berdin, ibi erresistentzia honetan. VB ken minus amabi, VB ken omlegearena minus amabi, tensio balioa, zati iru. Listo, baditut bi ekuazioak. Ja, jarrituko ditut hemen, simplifikatuko dut, bider lau egingo dut, ja, hogeita amabi, berdin VA, bider lau honekin jaten da, gehi lau zati bat, lau. Beraz, lau VA, ken lau VB. Hori egin dut goiko ekuazioari, eta azpikoari egin behar dut bider iru. Orduan bider iru egin da, hemen izan behar dut iru VA, ken iru VB, berdin VB, gehi amabi. Gehi amabi. Bale, txukundu ezagun oraindik. Pasatu ezagun, ja, VA izan behar dut bost VA, bost VA, itxoin, bost VA ken lau VB, ken lau VB, berdin, hauek hemen daude, hogeita amabi. Bale, eta orain, iru VA izan behar ditut hemen, iru VA, eta hau pasatuta negatibo minus lau VB, minus lau VB, berdin, hau pasatzen baduntz, amabi. Ba, txukundu ditut ekuazioak, eta orain, ebatzi dezakegu. Baina begiratzen zu ebazterakoan, ebazteko hauek terminoiek geratu zaizkit berdinak. Beraz, egin behar dudana da, bi ekuazio hauen kenketa. Vale? Minus kenketa, ja, utziko dut horrela. Ikusteko, hauken hau, orduen, hau joan behar da, eta UBA geratu behar zait bakar. Kenketa egiten badut. Hauken hau, bi UBA, hauken hau, 0, berdin, hauken hau, hogeita amabi, ken amabi, hogei. Beraz, UBA izan behar da, hogei zati bi, berdin, 10 voltio. Zenbaki borobila. UBA hemen, 10 voltio. 10 voltio. Bale. Ekuaziontatik UBA atera dut, atera dezaket UBB, adibidez hemen ordezkatuz. Hemen ordezkatzen badut 10, iru bider 10, izan behar dut. Hogeita 10, minus lau UBB, berdin, 12. Orduen izan behar dut hau nutza pasatuta, lau UBB, hau nutza eta hau nutza, hogeita 10 ken 12, hemezortzi positibo, horrela UBB izan behar da, hemezortzi zati lau. Berdin, zen bada hori, hemezortzi zati lau, lau koma bost. Zati bi bederatzi, zati bi, lau koma bost. Lau koma bost voltio. Vale. Hori da, hemen, lau koma bost voltio. Ederki, kalkulatu ditugu UBA, UBB, hoiekin kalkulatu ditzakegu intensitateak, baina kasu honetan ez ditugu behar. Zeren tebenen intensioa kalkulatzen gabiltza bakarrik. Ez dut behar kalkulatzea iazpi bat eta iazpi bi. Ados, eta ez dut egin behar. Behar genuen, muturronen tensioa kalkulatzea izan behar delako tebenenena. Ados, eta hori da UBB. Beraz, hau da, lau koma bost voltio. Kalkulatu du. Pasatu gaitezen horrein kalkulatzea RTH. Hemen egin dezaket. RTH kalkulatzeko. Marraztu behar dut zirkuitua iturririk gabe. Kasu honetan bi ditut. Beraz, hau balio gabetu beharko dut eta hau ere bai. Hau irekita utzita eta hau itxita. Egin dezagun, ia. Intensitate iturria irekitzen badut, izan behar dut. Horrelaxe. Hemen irekita. Hemen lau ohmio, hemen ohmio bat, hemen iru ohmio, ohmio bat, iru ohmio, hemen tensio iturri hau balio gabetuta zirkuito laburra, hemen lurra, hemen beste muturra, ados, kendu ditut, hau kendu dut, hau ere bai balio gabetu dut, kendu ez balio gabetu, eta horrein begiratu beharko dugu hemendik daukagun erresistentzia. Bale, orduen, ia, hasi gaitezen hemendik begiratzen. Orduen hasten behar hemendik, hemen erresistenziarik ez, eta hilegatzen gea,
banatzen ditugu bideak. Beraz, hemen, horrek esan nahi du, izan behar dudala, paralelo bat. Jarriko dut hemen, adibidez. Paralelo bat. Bide gurutze edo banatu naizelako hemen. Eta hemen izan behar dut, hemendik ikusten dudana, eta hemen izan behar dut, hemendik ikusten dudana. Bale? Bale, jarri dezagun hemengoa. Hemengoa izan behar da, hemen ikusten dudana, 3 ohmio. Simplea. Ados. Eta hemendik ikusten dudana, zer da? Hemen ikusten dudana izan behar da, erresistenzia hau, osea, jarri dezagun adibidez, izan behar da, izan behar da, hemen ikasten manez, erresistentzia bat, eta gero bide gurutze hau. Baina hemen, venga, bale, egin dezagun pensamendu guztiak. Hemendik etorrita daukat erresistentzia hau, eta hemen jarritzen dut beste batekin, beraz, bat, gehi, serien, hemengo erresistentziaren balioarekin. Bale, hau zintzilikatuta dago. Orduan esan dizuet hau, niri kasurik ez egiteko. Ados, orduan izan behar dut hemen, hau serien honekin. Hori izan behar dut. Baina ez baduzu gogoratzen, pentsatu dezagun honen paraleloa. Honen paraleloa zenbat izan behar da. Ia, kalkulatu dezagun. Horren totala, erresistentzia totala, hau dena hartuta izan behar da. Bat zati lau, gehi bat zati hemengo erresistentzia. Eta erresistentzia hau zenbat balio du. Zirkuito irekiaren erresistentzia bakizu zen baden? Infinito. Bale, orduen, hoi bai gogoratu beharko duzuela. Resistentzia da infinito. Orduen, sartzen baldin badegu hemen paralelo honen formulan begiratzazue. Zer geratzen zaigu? Bi osagaien edo bi erresistentzia hauen paraleloa izan behar da hoxe. Hau, bat zati infinito, hau da 0. Eta orduen geratzen zait. Bat zati errete, berdin, bat zati lau. Beraz, R totala, hemen R totala paraleloa izan behar da lau. Ikusten duzu? Hau da, esan bezala, hasieran esan dizuedana, hauek ez daukate eraginik, zeren hemendik ikusi behar duguna da erresistentzia hau. Beraz, kabritxo hauek zintzilikatuta baldin badaude, kasurik ez, kasu honetan ere. Ez baduzu gogoratzen, hau bai jakin beharko duzu, zirkuito ireki baten erresistentzia infinito dela, eta bi hauen paraleloa egiten baduzu, ikusiko duzu honen balio berdina dela. Beraz, hemen izan behar dugu, hemendik genuen bat, ohmio bat, serien, jarraitzen duelako, serien lau ohmiokin. Eta hau da, RTH, hemendik ikusten dugun erresistentzia totala, tebenina izan behar dela. Hau da, 5 ohmio paraleloan 3rekin. Eta hau kalkulatzen badut, izan behar da. 5 inbertsoa, gehi 3 inbertsoa, berdin hau. Inbertsoa, 1,875 ohmio. 1,875 ohmio. Eta hau izan behar da, RTH hemen. 1,875 ohmio. Kalkulatu dugu, zirkuito guzti honen tebeninen baliokidea. Ados, aurrera.